Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Martxoaren 8 da. Emakume langileon nazioarteko eguna. Gaurkoa, ez da zorionak Andre hori esateko eguna. Gaur, kaleak, tabernak, aretoak hartuko ditugu gure eskubideen defentsan. Fasismoaren aurrean ezin gara geldirik egon, ezin gara isildu. Guztion parte hartzea inoz baino beharrezkoagoa da. Gure eskubideen defentsan eta bindikazioan feminismora batzera deitzen zaituztegu. Gora borroka feminista!